Egunon, hizkuntza politikarako sailburuordea, Bastarrika jauna, alkatea, Beitia Anderea, Aldundiko hizkuntz berdintasun arloko zuzendaria, Amundarrain jauna, Lanekiko presidentea, Lamadri jauna, bertaratu zareten guztioi, ongietorriak Izkelan mintegira. Neraldetik eta harin bi hitzetan, mezu pare bat luzatu nahi nituzke. Alde batetik, fase baten bukaera eta berri baten hasieraren berri eman nahi dizuet. 10 urtez, 30 mintegia izan dugu, baina honen ibilbidea bukatu egin da. Bere helburua izan da, enpresetan hizkuntza kudeaketaren onurak azaltzea, bai barne kudeaketaren ikuspegitik, baita euskararen sustapenaren ikuspegitik. Honela, merkatuan dauden baliabide, makina, zerbitzuak, eta hainbat esperientzia aurkezteko topagune oso interesgarria izan da 30 mintegia. Azken urteetan, lanbide heziketa ere sartu dugu agendan. Eta hori izan da, gaur abiatuko dugun fase berriaren hasia, Izkelan. Baina, zer da Izkelan? Hizkuntza kudeaketa euskaraz, enpresan eta lanbide heziketan. Honela mintegiari aire berri bat emateko asmoa abiatzen dugu. Mintegia antolatu ahal izateko elkarlana gakoa izan da. Hizkuntza aholkulari, enpresa, ikastetxe, elkarte zein instituzioen artekoa. Izkelan jardunaldia Lanekirekin eta AEK hizkuntza aholkularitzarekin antolatu dugu aurten. Jardunaldi praktikoa egin nahi izan dugu eta aprobetxagarria izatea espero dugu etorri zareten guztiontzat. Orain arte 30 mintegiaren antolaketa IMH-ren esku egon bada ere, etorkizuneko Izkelan jardunaldien antolaketaren lekukoa Lanekiri pasako diogu. Edonola, bide horretan, Rikar, IMH-ko laguntzeko gertu izango gaituzue beti. Gure aldetik, IMH-en lanean jarrituko dugu euskararen erabilera sustatzen, bai gurean, baita inguruko enpresetan ere. Orain arte esandakoarekin batera, momentua aprobetxatu nahi dut eskerrak emateko. Lehenik eskerrak instituzioi, eskaini diguzuen ezinbesteko babesagatik. Hizkuntza politikarako sailburuordetza, udaletxea, Aldundia, eskerrak bene-benetan. Aurrerantzean ere, horrela jarraitzea eskertuko genizueke. Eskerrak urteetan zehar mintegietako partaidea izan direnei, beraien ekarpenak oso baliotsuak izan baitira. Aipatu gabe ezin utzi, AEK-ko Mikel Urdangarin eta IMH-ko Edurne Bilbao. Beraien bizioa, kemena, pazientzia eta bati bat lanari esker baikaude gauden tokian. Azkenik, eskerrik asko, bertaratu zareten guztioi, erakutsi izan diguzuen konfiantzagatik, eta ireki den fase berri hau aurreko bazein emankorra izango delakoan, hitza pasako diot, Rikar Lamadrid, Lanekiko presidenteari. Eskerrik asko.